Nik futbol eta zesta punta jolaste ditut, eta diaz bi kirol, ba, adibidez, jende asko esateutena, ba, mutientza diazela, kenezkentza testia zela oso onak. Eta ba, nik hori ezait oso ondo irutzen, eta usten kirolak ez dakala generua, eta ba, danak danen kirola jolastu beharko zutela. Zesta puntan ez da bain beste neska. Orduan, gelditzegan nesketatik zesta punta jolasten, ba, ondo pasatzen zuio, egia esan da. Osea, ez da neska asko eta elkarren artean ondo eramate beha. Egia esan da, ba, mutil ere du gehiago dabe neska baino kirolian, eta hori da, zean neskaak ez dut euki guendikan behaien lekua kirolian. Orduan, egia esan da, azken urte hauetan, ba, neskaen mugimendua eta zida, eta azkenean neska ere du gehiago bilauko ditugu. Gaur egun, ba, emakume gehi ikustiaz telebistan, eta hori zozeona da, zeba, abidez leno ezian ia ezer ikusten, gauza txiki batzutako, eta guain emakume gehi jolaztute kirola, eta ba, gero eta gehi ikustiaz telebistan. Eta adibidez, hori zozeona alduna ekarri da, ba, adibidez, beti zuk futbolista bat pentsatzezu, pues, ia inorrek ez dazkin ezken izenak, eta mutien nian ba, ia dana dazkigu. Orduan, gero eta gehiago bota, ba, emakumeak gero eta gehiago ikusiko ditugu. Ba, kirola nahi adidez lagunekin denbora gehiago pasatzeko aukera, osasuna eta adidez, triste baldin man oso ze ba, azkenean entrenamendu batek aldizu berriro pozik jarri. Eta adibidez, dana ez da irabaztia. Adibidez, nik oso ondo pasatzen entrenatzen eta partida bat galtzen bazure, ondo jolasten bazu, ba, pozik angelitzen zea zure buruakin. Kirolan irabaztia ez da gauzai garrantzitsuena. Adibidez, dana dazkau egun txarrek, orduan atzo-atzokoa eta gaur beste egun bat da. Emakumeok mugimenduan.